Alpan eska, zer moduz? Oso ondo, hementxe, zure adibidea jarraitzen? Nire adibidea, baina zein adibidea? Ontzi hauek behar den bezala sartzearena? Nik ere ikasi dut banaka eta teleskatuta sartzen. Oso ondo ba, hori ospatu egin beharko genuke, Nire zunean. Ikusten, ez da bat ere kostatzen zure apurtxoa egitea, ezta? Horrela da, ingurumena zeurea da. Zeure apurtxoa egiten ari zara ingurumenaren alde? Informazio gehiago ingurumena.net eta 012 telefonoan.